Ah, beste. Fastidiatu dut. Hirigintza sailburuari liburua oparituko diozu? Ba, ez da ideia txarra, iruditzen zaitu ideia ona eta bai, saiatuko naiz oparitzen, Denis Itsasori. Politikan edo idazten, non zaude erosoago? Bueno, politikan eroso ez zaude, esan nahi dut, nik uste idazten erosoago nagoela. Politika ere divertigarria da, batzuetan, beste batzuetan oso serioa, hartzen dituzuen erabakiak garrantzitsuak dira eta herritarrengan eragina daukate, baina erosoagoa da idaztea, segurazki. Ze gomendio emango zenieke etxebizitza bat lortu ezin dutenei? Oaintxe bertan zoritxarrez pazientzia asko gomendatu behar zaie, eta gero izena eman behar dutela, alokairu soziala lortzeko etxebideren zerrendan, eta hor zorionez azken boladan ez dira ja sorteoak egiten, baremazioa bat dago, baremo batzuk edo puntu batzuk ematen dira, eta beraz hor benetako beharra baldin badaukate, espero dut beste behar gutxiago daukatenen aurretik izatea etxebizitza bat. Eta etxebizitzarekin espekulatzen dutenei, beraiei esango nieke espekulatu dezatela beste zerbaitekin, ezta? Oinarrizko eskubidea ez den beste zerbaitekin espekulatu dezatela. Badaude batzuk espekulatzen txokolatearekin, beste batzuk olioarekin, ez dakit behar bada etxebizitzarekin espekulatzea itsusi samarra iruditzen zait eta zentzu horretan bilatu dezatela beste zerbait. Ze iritzi duzu bigarren etxebizitzez? Oso fenomeno zabaldua Euskal Herrian, denok ezagutzen dugu bigarren etxebizitza bat daukatenek, gure gurasoek ere izan zuten, modu errezago batean, eta zentzu horretan ez dut uste etxebizitzaren arazo funtseskoa denik, baina bai uste dut bigarren etxebizitzetik aurrera, benetan zigor fiskal handiagoak jarri beharko genizkiela akaparatzen dutenei etxebizitzak batez ere espekulatzeko egiten dute. Beste korapillorik askatzeko asmorik baduzu? Espero dugu korapillo hau askatuko banu nahikoa eta posik geldituko nintzateke. Beste korapillo batzuk bururatzen zait behar bada gure hiriak modu atseginago batean diseinatzea eta behar bada horre badago ere beste liburu baterako lehen gaia, baina guazen behar bada urgentzia handiagoa dauka etxebizitzaren korapilloa eta hori askatzen badugu zeozer posik.